Nafarroak sexu delituen biktima diren adingabeak babesteko gune seguru eta egokitu bat irekiko du. Nafarroko gobernuak mugikortasun jasangarria, osasungarria eta belaunaldien artekoa sustatzen du herriberan. Nafarroko lehendakariak Nafarroko gimnastika erritmikoa nabarmendu du berdintasunean eta integrazioan erreferente gisa. Ukrainako gatazkatik desplazatutako 358 personak dagoeneko 400 euroko laguntzak eskatu dituzte. Euskal Pilota Jokoak Nafarroko kultur ondare pilota kultur ondare gisa ezagutzeko topaketa Barakaldoko Nafarretxean, Ollo Kontseilariarek zentroaren lana azpimarratu du. Iruña udara iritsi da energia komunitateak 4 auzotara edatuta energia kontsumo iraunkorra eta hurbilekoa lortzeko. Iruñeko udala aurten 5 musika talde gazteren ensegoak finantzatzen ari da. Desgaitasuna eta gaixotasun arraroi ikusgarritasuna emateko asmoz, Kaminuz Euskal Herria itzuli egiten ari da giharretako distrofia duten 2 lagun gurpila aulki elektrikoan. Herrietako batzordekin eta Baztandarren biltzarra elkartarekin bildu da Baztango udala eta besta garbi euskaraz eta segurizateko baliabideak eskaini dizkie. Nafarroko gobernuak sexu indarkeriaren biktima diren adingabei arreta integrala emateko eredu berritzaile bat jarriko du abian Iruñan. Migrazio politiketako eta justiziako departamentuak eta eskubide sozialetako departamentuak batera sustatuta. Islandiako Barna House aurren etxean ereduan oinarritzen da. Abusua jasan duen adingabearen arretan esku hartzen duten zerbitzu guztiak biltzean datza. Salaketei edo horren inguruan sor daitezken susmoi heltzea ahalbidetuko duen babes giroa emateko. 2. mailako biktimazioa saihestuz eta aldi berean lekukotzat prozesu judizialeko berme nahikoarekin lortzen direla ziurtatuz. Helburu fisikoki instalazio judizialetik berexita eta miaketa egokiak diskretuak eta ingurunean integratuak egiteko gela nahikoa izango dituen aurrentzako ingurune atsegina sortzea da. Aurrak zerbitzu batetik bestera erromez joan behar izatea eragin beharrean, hori litzateke zerbitzu horiek ematen dituzten profesionalek bat egingo luketen espazioa, bai prozesuan parte hartzen dutenek, medikoak, psikologoak, auzitegi medikoak, polizia baita fiskalak eta epaileak ere, bai zaintza eta laguntza emozionaletik parte hartzen dutenek. Baina ematen den leku fisikotik haratago, helburu bikoitza duen Barna House arreta integraleko eredu bat da. Batetik aurretan erabei eta haien familiei aholkularitza ematea sexu abusu baten susmoaren aurrean nola jokatu behar duten jakiteko. Eta bertzetik arreta osoa ematea hasierako miaketatik hasi eta geroko esku hartze terapeutikora arte. Nafarroak aspalditik dihardu zerbitzu espezializatori martxan jartzeko lanean eta inplikatutako eragile guztien arteko sailen arteko koordinazio tresna gisa funtzionatuko du. Save the Children aholkularetzekin foru gobernuak Nafarroak arlo horretan eskaintzen dituen zerbitzuak integratzen dituen eredu bat diseinatu du. Delituen biktimei laguntzeko ofizioaren azken datuen arabera 2022an 78 umek jaso zuten arreta Nafarroan sexu abusuak jasan zituztelako. Kasu horiek guztiak ez ziren judizializatu eta batzuk adingabeak foru erkidegoan bizi baino lehen pairatu zituzten. Praktikan nazioarteko hainbat erakunderen txostenek erakusten dute delitu mota hori ez dela azalaratzen haurzaroaren berezko hauskortasunagatik eta oro har adingabearen inguruan egiten delako, beraz ez da tratamendu penal egokirik ematen. Nafarroko gobernuak mugikortasun jasangarria, osasungarria eta belaunaldien artekoa sustatzen du herriberako udalerrietan. Hala nabarmendu du Bernardo Ziriza lurralde kohexiorako kontseilariak. Tuteran, Rezikleta, Ribera eta Biziklistas Korellako elkartekin izandako bileran, non herriberan garatuko dituzten mugikortasun ekimen berriak aurkeztu diren. Kontseilariak azpimarratu du beharrezkoa dela bizikletaren aldeko aldaketa modala bultzatzea, lehentasunezkoa eraginkorra eta osasunerako onuragarria delako. Horretarako beharrezkoa da bizikletentzako azpiegiturak erabiltzaileen segurtasuna eta mugikortasun horren pertzepzio soziala hobetzen jarraitzea. Gogoratu behar da gaur egun biztanleen 2% soilik erabiltzen duela bizikleta egunero. Horri dagokionez, bizikleta ohiko garraiobide gisa erabiltzeak abantaila ugari eskaintzen ditu
hiri inguruneak hobetzeko. Ibilgailu motordunen protagonismoa murrizten duelako eta espazio publikoa herritarrentzat berreskuratzen duelako. Baita ingurumenekoak ere, CO2 emisioak, kutsadura akustikoa eta trafiko pilaketa murrizteari esker. Era berean egungo krisi egoeran eta energia eskaria murrizteko premiaren testuinguruan bizikleta konbentzionalarekin 7 kilometro arteko eta bizikleta elektrikoarekin 12 kilometro arteko joan etorrietarako bizikleta erabiltzean neurri egokia, iraunkorra eta osasungarria da erabiltzaileentzat. Nafarroko lehendakariak Maria Txibitek gimnasia erritmokoko Espainiako kopan eta espezialitate bereko Espainiako txapelketan parte hartu duten gimnasta nafar batzuk hartu ditu, Nafarroko jauregiko trono aretoan. Biak duela gutxi egin dira eta Nafarroko kirolari eta klubek arrakasta handiak izan dituzte bertan. Hain zuzen ere, Ander Olkoz eta Sergio Osés gimnastek haien ama bertan izan da, 2 urre eta 3 zilarrezko lortu zituzten pasaden maiatzan, bai eta erkidegokoko titulua ere gizonezkoen gimnasia ritmokoko banakako Espainiako kopan. Gainera Ander Olkozek urrea lortu zuen pasaden asteburuan Espainiako banakako txapelketan eta Sergio Osések meritu handiko 4. posto lortu zuen. 2 gimnasta karreran izan dira eta Lagunakeko lehen mailako taldeak eta Alaiako junior mailako taldeare bertan izan dira. Nafarroko gobernuak aurtengo urtarrila eta ekaina bitartean foru komunitatean aldi baterako babes erregimen baten onuradun diren Ukrainiako gatazkak eragindako personentzako zuzeneko laguntzen 251 eskaera izapidatu ditu. Migrazio politiketako zuzendaritza nagusiak argitaratutako balantzearen arabera. Familia unitaten eskaera horiek 400 euroko hileko laguntzaren 358 onuraduni dagozkie. Gerrako gatazkati ihes egin eta Nafarroko foru komunitatean finkatzea erabaki zutenentzat, baina beren beharrak asetzeko baliabide ekonomiko propiorik ez dutenentzat. Orain arte, 472.000 euro eman dira guztira. Barakaldoko Nafarretxean eginda Euskal Pilota Jokoak Nafarroko kultur ondare gisa izeneko ekitaldia, herritarrekiko harremanetako kanpo ekintzako zuzendaritza nagusiaren bitartez antolatu duen biraren barruan. Herritarrei kultura propioaren elementu ez material hori hurbiltzeko eta aldi berean foru gobernua eta hainbat erkidegotako Nafarroko etxeak lotzen dituzten loturak indartzeko. Iruñak bultzada handia eman die azken hilabeteotan energia komunitatei, herritarrei oro har zuzendutako konsumo berde eta arduratsuaren aukera gisa. Erakunde hoien bidez energia berriztagarriak gizartean sartzeak dakartzan onurak ahalik eta gehien aprobetxatu nahi dira. Herritarrek energia hori sortzen parte har dezaten ahalbidetuz. Energia eraginkortasuna bultzatuz etxean eta energia pobrezari aurre egiteko laguntza gisa. Gaur egun hiriko 4 auzo ari dira aztertzen energia sortzeko eta kontsumitzeko alternatiba horren onurak. Mendillorri, Arrotxapea, Ermita, Gaina Mendebaldea eta Milagrosa Arrosadia dira. Mendillorriko Kemendi komunitatea da gaur egun aurreratuena. Dagoneko 114 bazkide ditu partikularrak eta enpresak eta ostegun honetan, hilako 29 lehen batzar orokorra egingo dute. Udalak Iruñako musika talde gazteak laguntzen ditu ensegu bonuen deialdiaren bidez. Deialdiak urtean zehar ensegu lokalak erabiltzea erraisten die profesionalak ez diren musika taldei, hilean 60 euro arte diruz lagunduta. Talde bakoitzak gehienez ere urtean 720 euro jasotzeko aukera izanen du. Une honetan udalaren baliabide hori River Newt, El Caprichoso, Nakama Planet, Sinopsi eta Call-Off taldek erabiltzen dute. Talde horietako bi eren gutxienez 14 eta 30 urte bitarteko gaztea dira eta osatzen dituzten musikarien erdiak Iruñan erroldaturik egon behar dute, edo errentamentu kontratuaren bidez bertan bizi direla egiaztatu. Une honetan Iruñako udalak dagoeneko beste 3 eskaera ditu. Programaren xedea da musika talde gaztea, bandak eta bakarlariak laguntzea, ezaugarri profesionalak dituzten ensegu lokaletara sartzea erraistuz. Lokal horiek baldintza akustikoak eta ekipamentu teknikoa dituzte eta hilabeteka edo orduka alokatzen aldira. Taldeak ensegu aretoari zenbait ordaindu eta hori diruz lagunduko da bakarrik, hilean 60 euro gehienez.
Bono aplikatzen den ensegu lokal libreki aukeratuko dute musika talde onuradunek, dagozkion legezko baldintzak bete beharko ditu eta Iruña herrian egon behar da. Uda garaian Baztango herrietan bestak ospatzen direnez, Baztango udalak hainbat bilkura egin ditu, besta komisietako ordezkariekin, bertzea bertze, euskara, jasangarritasuna, genero rol eta estereotipoak eta indarkeria sexista landu dituzte. Berdintasun zerbitzuak azaldu duenez, arras garrantzitsua da bestak antolatzen dabiltzenak kontziente izatea bestetan ere indarkeria sexistari gabeko gune seguruak behar direla. Euskeraz solas egitea eta musika ere euskeraz aditzea beharrezkoa dela, eta ahalik eta besta jasangarrienak izatea ere beharrezkoa dela. Hau ardatza hartuta herrietako 12 batzorderekin bildu dira. Berroeta, Arizkun, Erratzu, Azpilkueta, Elizondo, Amaiur, Arraio, Zelbete, Aniz, Gartzain, Lekaroz eta Oronoz. Baztandaren biltzar elkarteak ere bilkuretan parte hartu du, aipatutako gaien inguruan irizpideak finkatu zituzten baita baliabideak eskaini ere. Asteko hondakin gutxiago sortzeaz eta sortzen direnak behar bezala kudeatzeko beharraz eta aukerez aritu ziren. Horretarako, Baztango udalak herritarren eskura paratuko ditu baliabideak eskaini zizkieten antolatzailei. Bigarren, besta euskaldunak bultzatze aldera, kartela, kontzertuak eta txosna eta taberneko musika euskaraz izateko eskaera egin dute. Horretarako zenbait musika zerrenda eskaini dizkiete antolatzailei, eta musika ez sexista erabiltzearen garrantziare azpimarratu dute. Gainera sexu osasuntsua sustatzeko asmoarekin txostenetan banatzeko kondoiak eskaini dira. Azkenik gogoratu dute, era batean edo bertzean guztiok matxista garela eta patriarkatua erreproduzitzen dugula konturatu gabe, jokabide hori gertatzen dela kontziente izan behar dugu eta aldatzeko ahalegin egin. Indarkeria sexistari gabeko eta jokabide matxistak errepikatzen eta betikotzen ez dituen bestak aldarrikatuko ditugu, horretarako hainbat baliabide eskaini dizkiete. Kartelak eta pegatinak, indarkeria kasuak hartatzeko protokoloaren inguruko materiala eta erasoaren bat gertatuz gero baliabideen zerrenda. Baztango udalak eskerrak eman dizkie bileretan parte hartu duten herritarrei eta baita Baztan, Inarrosi eta Amaiur, Oronoz eta Erratzuko neska taldei ere. Haien esperientzia partekatzeagatik eta dauzkaten ezagutzak eta baliabideak herriei eskaintzeagatik.